Erroburu ere gustatu zait, Igelitako kalabazak piztu. Ze kalabaza bihurtu da Halloweenen ikur nagusienetako bat, eta hara non, liburu bertan eta arrasoi eta galdetuta, garbi geratzen den, Euskal Herrian lehendik ere bazela kalabazak kandela bihurtzeko ohitura hori. Bai, ohitura hori, eta nik uste dut, lehen elkarrezketan aipatu den moduan, naturarekin konexioa, ez? Ez da kasualidadea lehen baserrietan eta inbeste kalabaza landatzen ziala garai honetan kalabazak eukitzeko. Txerribodeetara begira porrua landatzen dian moduan, kalabaza baukain zentzu bat, baukain erabilera bat, eta bere garaian ere askotan auzoetan eta ibilbideak argiztatzen zian kalabazekin, ez? Orduan, hor badau baita nolabait lurrarekiko lotura hori, kalabazaren simbologia horretatik. Hor, webgune bat ere jarri duzu abian, gaubeltza.eus, eta bertan sartu ezkero dokumentazio ere bada, eta gaina dokumentazioa modu errazean iresteko, ze askotan irakurtzen eta aritu beharrean, begietatik ere sartzen da, eta hor dokumentala bat ere bada, ez? Eta lako piezak ere badauzkazu. Bai, topagunean bertan, Euskaltzalen topagunean, ariketa hau hasi gendunean, azkenean berrasmatze prozesu horretan kide askok parte hartu daue. Antropologian adituak, edo ja herrietan antolatzaile zianak, eta nolabait ardura horrekin ez, gure herriak izan ditun erritualak ezagutzaren ardura horrekin, gazteekin ere ariketak egin izan ditugu, eta nolabait lema baten gainean lan egin dugu, eta izan da hartu eta zabaltzazu. Orduan, webgunea kuskusatzen da benak, apurat nahi izan duguna da, interesgarriak izan aldian baliabideak sortu, eta webgunearen bidez eskuragarri jarri. Tutorial sorta bat ere bai, prestatu duzu, Denetari da. Kalabaza beran nola prestatu, ez? Nola makillatu momentu baten unidade didaktikoa bera, uste dugulako nolabait transmisioan oinarritu, transmisioan lan egin behar dugula. Tamalez, geruz da denbora gutxiago ematen diogu elkarrizketei, edo gura aitona moneekin elkarrezketak izateari, edo gure gurasoeri. Horietako testigantza batzuk ere badaude, ez da, web horrian. Bai, nolabait, jada elkarrekin egoteko denbora gutxiago, ez? Eta uste dugu garrantzitsua dela transmisioa bermatze aldera, eta ez bakarrik, nolabait Halloween oin gaueltzeko ospakizunetan, edo nola makillatu, edo nola, baizik eta zergatik ospatzen dugu herri bezala egun hau, ez? Hildakoen egunaren bezperan gertatzen da, baina atzean badau nolabait bizitza ospatzeko modu bat. Bai,